Gero eta ikasle gehiago ditugu gaur egun enpresatan kokatzen dutenak beraien ikaste prozesuaren parte bat, eta enpresetako mentore hauek batzuetan ez dakite ikasle baten ikaste esperientzia nolakoa izan behar den enpresa honetan dauden bitartean, eta bertan oinarritu da hasierako behar hori. Ikaslea dator nire enpresara, baina nik ez dakit berari nola egin jarraipena, nola ebaluatu behar dudan. Helburu izango litzateke orduan, ikaslea enpresan dagoen bitarte honetan mentoreak izatea jakintza eta formazio bat ikasle honeri benetan bere ikaste esperientzia horretan laguntzeko. Helburua ez da mentore honeri kasu honetan informazio teoriko bat ematea. Berari laguntzeko erraminta batzuk eskainiko zaizkie formazio honetan bitartean eta mentoreek sortuko dute ikasle honen esperientzia bat nolakoa izan beharko litzateken beraien kooperatiba edo enpresa propio edo konkretu horretan. Formazioak fase ezberdinak izango ditu, lehenengo fasean kokapen orokor bat egin beharko dute, beraien gestio sozialeko kooperatibak, beraien gestio sozialeko jendearekin. Gero, bigarren fase baten sartuko da, datorri ikaslea nire enpresara eta zer ikasi behar du enpresan eta nola ikasiko du, zer egiten dugu guk ikasi behar duen hori betetzeko eta nola lagunduko digu berak ere, bere ikasle prozesua hori bada ere, gure enpresara nola aportatuko du beste ikaste dual formazio edo alternatzia formazio honen bitartez. Piloto bezala planteatu da, baina nahiko zabala da azkenean piloto hau. Momentuz dauzkagu enpresa eskolako 4 titulazio ezberdinetako ikasleen mentore izango direnak, eta guztira 70-80 mentore bitartean dauzkagu.